pertsonalak, Japonen osoan, bostean dela egongo direla, politikan bizi direna. Eta gehienak, gizonezkoak dira, baina emakumezkoak ere gero eta gehiago. Bazan behin, gizon aberats. Gizon aberats hori gaiztoa ere bazen, etxalde handi bazuen. Ez, nahiago zuela neskaza gelditu. Zer? Kalabazak? Zein eta berari? Zeinek eta etxeko neskameak mendekua agindu zuen. Ez bat atera, kazaka! Sabelak sartu, bertan hilda da. Antzian, Tokion, templo budista batean, monje bat bizi zen. Erabekoa eta monje ezan arren, eskakintxu samarra zen, gauza. Bilkoan miak indik, eta zeagalik nik, ea tensikirik aldeuka. Eta txinen, zu baldakizu zer dan tensikia. Zer? Tensikia txinen, baldakizu zer dan tensikia. No, ez, zu behar dezu, eta zu nahi dezu. Neko ez mazurik ez dut behar. Baiet, ez altzak deitu denari. Derrependementean kalera, eta tensikia ekarri zazu. Eta, traula nire tokatu behar baixua eta... Eta horrela abiatu zan, Loretu dara. Mediko mundukoek esaten diogu euskarari tensiki. Eta zuek, budismo mundukoek esaten dio zuek tensikiko bari, ez alda kurioso. Zer ari zera, txinen, zer dan gezurra. Hau, euskeri utxada, beraz, zure euskarra ezalakoa. Behar duzuen. Laulitrakoa? Laulitrakoa ez. Zortzilitrakoa behar duzala esakizu. Zer izan berriz eskerrera? Gelio! Baina, lehoko den da eta. Noski, zer izan aurrera. Kaixo den da jauna, horko apaloitak nahi duzuena aukeratzu, Zer? Utzi pixkatean,